Vamos a dar comienzo a este acto de celebración y homenaje con el que el Departamento de Cultura de la Diputación Foral de Guipúzcoa quiere reconocer la trayectoria de la coral Andramari en el 50 aniversario de su creación y con ello también a todos los grupos y coros guipuzcoanos que constituidos en su mayor parte por personas voluntarias nos muestran día a día la gran afición. kalidadia eta arraigo dela kultura koral i musikala duena Gipuzkoa. Andramari abez batza, musikak Gipuzkoan duen tradizioaren adibidea argi bat da. Gure lurralde honetan musika koralak garrantzi handia du eta erakunde asko dira lehen mailako lan kulturala egiten dutenak eta horrek bere balioa ematea merezi du. Ya recoge el refrán popular que si se juntan más de cuatro vascos, enseguida hacemos un ochote, una coral o un orfeón. Podríamos añadir que toda coral que lleve 50 años en activo merece un homenaje. Y para rendirles este homenaje tenemos con nosotros al diputado de Cultura al que doy la bienvenida y le cedo la palabra. Denis Ichaso, Cultura Coalud. Egun haintzaren oi erbide maite peina, foru diputatuak, Julen Mendoza, errendereko alkatea, Javier Olaskoaga, eh, Andramari Abesbatzako presidentea, Andoni Sierra, zuzendaria, koruetako arduradunak, eh, federazioetako arduradunak, tolosako lehiaketako arduradunak, eh, lagunok, ongietorri eta eskerrik asko menaldi honetara etortzeagatik, Ezinbestekoa iruditzen zitzaigun, ez talako edonolako kontua berroita marurte betetzea, andramari Maria batzari omen hau egitea. Izan ere, e, aurkezleak oso ondo esan duen moduan, oso tradizio luzeko, oso tradizio luzea daukagu Gipuzkoan, Euskal Herri osoan, baina batipate esango nuke Gipuzkoan, abez batzen esparruan, eta abez batza mota asko dago, baina abez batza sinfonikoen esparruan, Andramarik eh, daukan kokalekoa, daukan lekua betetzen duen papera oso importantea da, eta segurazki eh, andramarik bete duen paper hori eh, ondo ezagutu gabe, zaila izango litzateke, ondo ezagutzea, gipuzkoako eh, kulturaren garapena, artearen garapena, eta batez ere abezbatzen eh, munduaren garapena. Eta... Yo creo que fundamentalmente a la hora de recordar y a la hora de subrayar y poner en valor la trayectoria de Andrán Mari hay que eh, tener en cuenta su papel como coro sinfónico que le ha permitido interpretar unas, eh, unas obras y entrar en un repertorio eh, único, muy especial, con eh, de alguna manera conjuntos musicales eh, pues muy renombrados y muy relevantes en el panorama internacional. Le ha permitido participar en muchas ocasiones en la quincena musical Donostierra. Le, le ha permitido, por supuesto, arraigarse en Rentería, que es su cuna y es de donde, de donde han nacido y donde de alguna manera tienen eh, el mayor número de, de componentes. Colaborar con Eresville, que es una iniciativa que también está bien arraigada en, en Rentería y que es el archivo de la música vasca. También con Musicaste, que es la semana en la que se celebra y en la que se conmemora y se pone en valor también la música, la música vasca, todos esos elementos son inherentes a la historia y a la trayectoria de Andramari. Nerealdetik eh, askoz gehiago ez iruditzen zitzaigun Foru Aldundiak eta Gipuzkoako eh, gobernuak, Foru gobernuak eta berarekin batera eh, koruen eta bezbatzen e, eh, komunitateak osatzen duzuen guztiok eh, omenaldi hau, e, merezitako omenaldi hau egin behar geniola andramariri. Askotan, eh, pentsatu genezake, horrelako omenaldiek ez daukatela balore handirik, batez ere testimoniala dela, baina nik uste dut, hemendik zenbait urtetara, eh, ba, begirada atzera botatzen dugunean, importantea izango dela jakitea, bai bere garaian udaletxeak eta kasu honetan foru aldundiak gogoratu zirela eta kontutan hartu zutela Andramarik egindako lan guzti hori omendu zutela, azpimarratu zutela eta balioan jarri izan zutela. Gure iragana ondo ezagutzea importantea da etorkizuna eraikitzeko eta guk opa dizueguna bene benetan eta bihotz bihotzez da gutxienez beste berroita urte egin dezazuela eta hemen ere beste inork ba, ba ospatuko duela berroita mar, eta egun da berroita mar, beharrezkoak izango direnak noski. Eh, besterik gabe, eh, eskerrik asko eta, eta urte askotarako. Bueno, Mesedes, Javier Olaskoaga, Andra Mari Abesbatzaren presidentea, fondo ordezkatzen zuen eh, dokumentua zala eta gustora geratzen eh, lokaletara ere eh, Gipuzkoako <laughs> <laughs> lehen diputatu nagusi ordea eta kulturako diputatu jauna, bide azpiegitutretako diputatu Andrea, gizarte politikako diputatu Andrea, errenteriko alkate jauna, Ibuzkoako abezbatzaren federazioko kideak, zinegotziak, jaun Andreok, egun onden hoi. Andre Maria presidente bezala lehenik eta behin eskerrak eman nahi omen aldi honen Gu guztiontzako horre ondila da foro aldundiak ekimenau antolatzea Andremariren berrogeita amargarren urtemuga honetan. Ondo dakizuen ez, Andre abez batza mila bederatzi deunta sortu zen. Jose Luis Ansorena, errenteriko kaputxinetako apaisari, abez bat sortzeko enkargo egin ziotenean. Abez batzak Andremari izenarekin bere lehen kontzertua mila bederatzi azaroan eman zuen, gaur egunez ez dagoen alameda zin eman, errenteriko sumardian. La entidad, desde entonces, creció de modo exponencial, no solo por su labor artística como agrupación coral, sino también por una aportación cultural cada vez más amplia y enriquecedora. Además de continuar con actuaciones a capela, a partir de 1971 la coral comenzó a ofrecer conciertos sinfónicos. Desde entonces, el recorrido de Andramari ha sido intenso, con actuaciones tanto en Euskal Herria como a nivel estatal en el extranjero, dejando su huella y exportando nuestra cultura a diferentes países, tanto en Europa como en Latinoamérica. Desde hace ya tiempo es una agrupación fija en la programación de la Quincena Musical de Donostia, donde ha actuado con orquestas de primerísima fila. Pero quizás la aportación más sui generis de esta entidad, la que de alguna manera nos diferencia un poquito, fue la de investigar, promover y difundir la música vasca. En 1973 se inició Musicaste, la semana de música vasca en Rentería, dedicada fundamentalmente a la difusión de las obras de compositores vascos, tanto de épocas pasadas como contemporáneos. En 1974, fruto de las necesidades de repertorio para programar musicaste nuevamente, Ansorena propició la idea de crear un centro que recogiera las obras que podría difundir dicho evento. Ese mismo año se crea Eresville, comenzándose a recopilar partituras de compositores vascos de todos los tiempos. En la actualidad, Eresville es nada más y nada menos que el archivo oficial de la música vasca. Durante la celebración de este cincuentenario queremos aumentar nuestra presencia en Euskal Herria y sobre todo en Guipúzcoa, interpretando nuestro repertorio en diferentes comarcas y pueblos del territorio histórico dentro del programa Escualdes, de Escualde Cantari. Además, durante este mes de noviembre, entre otras actividades, se pondrá en marcha la exposición del cincuentenario de Andramari en la Casa Shempelar de Rentería y se celebrará un concierto especial de Santa Cecilia interpretando el requiem de Mozart. De cara a 2017 y otros conciertos ya programados y la aparición de un libro y un disco en conmemoración de dicho cincuentenario. Etorki Begira, Gure Naya, Orokor, Gipuscua eta Beresiki, Renteiko y Sena, Esagutarasieta, Andía Goceada, Gure Durral de Ticampo, Música, eta Euskal, Cultura Gurea Gure Aportasilloa Sumea Emanes. Hortarako, Gipuzkoko erreferentzi bat izan ahal izateko, ezinbesteko dugu dudari gabe, bai erakunde pribatu eta publikoen laguntza. Benetan, espero dut helburu hau etorkizun hurbil batean errealitate bilakatzea. Amaitzeko eskerrak eman nahi diot Gipuzkoako foru aldundiari, eta bereziki kultura diputatu denis itxasori bere laguntzaren gatik. Ta baita ere beste saietako diputatuei beraien gert, gertutasunagatik eta andramariri beste alorretan ere emandako laguntza berezien gatik. Ta nola ez, abez batzako zuzendari eta abezlari guztioi eskerrak eman nahi nizkizueke zuek zerataleko, e, bene-benetan egunero Andremari bizirik mantentzen dezuenak. Eskerrik asko denoi. Bereziki egun garrantzitsu honetan azken urteetan utzi gaituzten Jose Luis Mitxelena eta Jose Mari Arbelaiz koralistak gogora ekarri nahi nituzke. Baita gure gidari eta maisu Jose Luis ansorena ere. Osasun arrazoien gati gaur ezin izan du etorri, baina berari ere eskerri beroenak emanein izkioke urte hauetan zehar egin duen lan guztiegatik. Eskerrik asko denoi. Eta jarraian Gipuzkoako abesbatzen federazioen ordezkaria den Xavier Barriolaren hitzak entzungo ditugu Xavier Mesedez. Eskerrik asko Maite eta egunun denoi. Ni begi esan e, izketa baino asko hobeto kantuan moldatzen naiz eta kantuokin hasiko naiz. Kantu sortu naiz kantuz nahi bizi, kantuz igortzen ditut nipenak iesi. Itz hauek, desborda zen hauek, onto deskribatzen dute abez batzen sentitzen duguna, eta abez batza bat abesteko bilgunea izanik, ondo iz, izlatzen dute gure izaera. Habez batzan, parte hartziak kantatziaz gain entzutea eskatzen du, ondokoa eta bestea aldekoa. Hauz guztiak batekin egiten dutenean, bakoitzak berea emanez eta aldi berean bestekin orekatuz, orduan ematen du talde batek bere maila goren, gorena eta em, magikoa. Nomait. Hortan, gure andramarik, badauka zer esanik. Areto honetan, ziur urten joan Etorriak hainbat hainbat eztabaida akordio eta iskamila izan direla. Abezbatzen bizitza ez dago gutxi horretatik at eta horregatik txalotzekoa da talde batek berroita urte igaro ondoren bertan jarraitzea eta aurrera begira egotea. Gipuzkoako abesbatzek, abesbatzen federazioak, milatza beratzereun eta larrogeita bi garren urtean, emazituen lehen urratsak. Ordurako, Andramari abesbatzak, hogei urtetik gora, bazeraman bere lanetan. Gure elkartearen sortzaietako bat izan zen, eta gerostik partaide, hori kontuneku behar dugu aitare, gure aldetik. Ez hori bakarrik, gure lehendabiziko lehendakaria, peloi bargunen, ez dakita amena okitzen dan, Ba, e, bertatik ateratakoa izan zela gogoratu behar dugu. Urtegoetan, gauzatutako hartu emana oparoa izan dela adirazi genezake. Bai, Andre Maria Bezbatza bezala ezagutzen dugun taldearekin, eta baita honen arrobi diren oinarri eta horereta Bezbatzarekin ere. Gure lanaren zutabetako bat, dugu gaur eta gaz, aurre eta gazten formakuntza eta antolatzen ditugun gazte topaketa, aurre topaketa eta aurre topaketetan, talde hauetako kideak maiz izan ditugu gure artean. Hau gutxia baliz, eta lehen dik epatu da, baino nik <coughs> ustean merezidula eh, Andar Andarmaria Bezbazaren magaletik sortu dira guretzat garrantzia berezia duten musikaste eta erezbil. Askotan, erakunden zain geratzen gara gure beharrak betetzeko garaian. Beharrezkoa da, eta gaur egun bizi dugun garaietan aharik eta gehiago, sortzaile izatea. Honetan, adibide bikaina izan da Andramaria Ratza. Josulizan sorrenak, As, a, Josue Sansonearen ideia jarraituz, mila eta beratzireun eta irurogeita mabigarren urtean sortu zen musikaste. Hau ere, gure aurretik sortutakoa. Urtero, jaialdi honen barne, gure abezbatzen lana, holtza gainean jartzen du. Euskal Herriko beste herrialdetako taldekin batera, baita gure federazioko kire diren abezbatzak bertan parte hartzen dutelarik. Musikastek gainera gure musikagileen lana ezagutzeko aukera ematen digu. Eta bai alor honetan ere, Andramarik lan berezia egin izan du urteetan zehar. Ez bakarri kontzertutan euskal musika eskainiz, baita hain, hainbat diskoetan guzti hau gordetzen eta jasotzen ere. Honekin, badator guretzat oso berezia den beste erakunde bat. Eresbil, Hau ere, Ansorena jaunari esker jarri zen martxan. Andra Mario Azbazaren laguntzaz eta gaur egun hainbat eta hainbat musika gordetzen duena. Lehenik eta lehendik ere izan ditugu elkar, elkarlanak eta honetan jarraitu nahi, nahiko genuke. Bertan dagoen ondaria gure talde, taldeetara zabaldu dain. E, Aipamen berezi bat e, egin nahi nuke, olako bai e, abez batza arruntatan, baina e, ematen zaion papera e, bertako e, lan izilean izkutuan ikendun kor, daukan persoanoa jai. Hauek e, askotan e, e, ordu txikitan edo lana aurreratzen horre hiltzen dira eta inorez da guratzen batzutan e, olako lanetaz. Ni, nire aldetik ez logo epan benberesien nahi nuke e, ia bukatzeko, ba, mila esker, Randra Maria batza, mila esker urte hauetan, talde honen parte, hart, izan zareten guztioi, zoriontzeko garaia dira, hauek eta baita aurrera begira jartzekoak ere. Pausuz pausu eta kantuz kantu egiten dugun ibilbide honetan bide oparo, bide, Jesus, bai, bide oparoa opa nahi dizuegu. Zorionak antaramari batza. Nire aldetik, baitare, e, aipatu, ba, bueno, ba, zuen artean ba, lagun desente dauzkoatela, eta ba, nire aldetik, e, eta, bueno, eta baitare zuzen ez E, askotan, e, zuen hainbat proietutan, abeslari moduan parte hartu detelako. Eta, nire, bioz bihotzez, e, eskerrik asko, eta zorion brionera. Eskerrik asko. Olaskoaga jauna, mesedez, Xavierrek ere oparitxo bat ekarri sí. dizue, mesedez, igo, igo, lasai bai. Esker, Barriola Ayahuna. Bueno, y ahora anunciaros que estáis todos invitados a acompañarnos a la Capilla de San Ignacio, donde tendremos el placer de poder volver a disfrutar de otro tema interpretado por nuestra homenajeada de hoy, la coral Andramari. Emman ostean Diarenostean, vida tu tazaudete, Bertan, prestatu den lunchera, el carrequín Andramari, aves Bacharen Omenes, Topa. Egítera Millasker, muchísimas gracias a todos y felicidades, Sorionak, una vez más a la coral Andramari. Sorionak.